Bai, gure sailan, Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza sailan garrantzia handia ematen diogu ezagutzaren gizarte edapenari, ez. Horren adibide dira jakindari ekimena edo Zientzia Klik webgunea, en fin, eta beste aurrera eraman ditugun beste ekintza batzuk. Horregatik guretzat esangura berezia izan du, asteartean ospatu genuen edo ospatu zen La Mekanika del Karakol programaren 15. urteurrena. Duela 15 egun ospatu zen Kultura Zientifikoko katedrarena eta 15 egun geroago ospatu da programa honena. Bi gauza hauek programa alde batetik eta katedra bestetik batera sortu zirelako. Oso importantea da programa honek egin duen lana, lagundu duelako, gauza guztien gainetik, alde batetik zientzia kultura edatzen, baina baita gizartean ikusgarritasuna ematen zientziari, oso importante izan da. Asteazkenean, goizean, beste ekitaldi bat izan zen, gainera honekin erlazionatuta. Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia asteari hasiera eman genion, Bizkaia aretoan. Hau da, kasu honetan 25. edizioa da, beraz honek 25 urte bete ditu, eta honek ere oso zeregin garrantzitsua bete du, hain zuzen ere lehen aipatu dudan funtzio horretan. Kasu honetan ere zientzia ikusgai jartzeko, herritarren eskura jartzeko sekulako lan garrantzitsua egin du. Eguerdian, Donostian, Global Innovation Day, bukatzeko edizteko ekitaldian parte hartzeko aukera izan nuen, eta han azaldu aldi izan nuen, alde batetik nola ikusten dugu, nola ulertzen dugun guk berrikuntza politikak zertan, zein ideia nagusitan oinarritu behar diren, baina aldi berean ekitaldia baliatu nuen, gure aurreko astean aurkeztu genituen berrikuntza itsasargiak berriro hoien gainean hitz egiteko. Eta azkenik, ostiralean aukera izan dut edo pribilegio izan dut, Kanariar Uharteetako presidentea hartzeko Donostian, Ikerbasqueren egoitzan. Interesa daukalako, presidenteak Euskadira bizita bat egin duelako eta interesa daukalako gure kuantun estrategiaren berri ukitzeko eta aukera baliatu dugu kuantun sistentsu, IBM sistentsu aurkezteko eta horren ezaugarriak azaltzeko.